Apirilaren 27. Zelan joatzu hor zuloan, amak argalei zauzela dinon arren badakit, ondo zauzela betikoa zarela bai. Kilometroak eingen duzen batera, eta zenbat gauloen bari, izilunedak bide bakartietan, zeonak ginen momentuaren zain, momentuaren zain. Da zelan aldatzen diren geuzek zelan, zure begizek preso dago zorain anai. Heldu direnak ezarri dire eta bai inguruen ardo gorriz jantzi da oroitzapenak alkoholien bustike etxekoen